Frontoirik gabeko Euskal Herririk irudikatzen alduzue, ez da erreza, ez da, esku-uzka remontean sistarekin edo palan pilotari handiak izan ditugu. Kontua da, raketistak ere izan direla gurean munduan zehar, loria, aintza eta ospea ezagutu dutenak. Haietako bat, Aizarnako txikita da, beraren gana noa. Gloria. Kaixo, Ibon. Arratsaldeon. Hola, zer modu? Zemuz gea. Ondo. Ondo, lasai izan hemen. Hemen lasai, bai, herri hontan lasai bizitze gea. Hemen txasi hemen zinezu, horko pareta hortan frontoin, ez da? Bai, askotan esan dut entrevistak eta indizkienean, nire itxea hortxe da urrian eta pelotan jokatzeko aukera eukitzen gendun, itxetikan, Zenbat, dozena bat pauso eman eta frontoian. Eta, garai hartan, polideportiboik eta ez gendun eukitzen, da berez afizioarenik txikitetik gana handia nun, eta hemen ibiltze ginean batan, eta eskuz, paletaz, eta, gehien bat hori. Hoxe esan behar nizun, Gloria, txikita da Aizarna, ez izen ez entzina ezaguna, baina zuri alako pilotako afizio eta gerriña, nondikan? Neke askotan galdatu dut hori, baina pixka pentsatzekoa da, ez dakit, genetikoki nire aitake oso ondo jokatzen zuen pelotan, eta, familian bazian gehiago jokatzen zutenak, ez da? Eta gero, herria betan ikusten asko jokatu dela, jende batzu guain, nirea izan da pixka berezia, ez da? Porque, ez dakit, banezkan pelotako, nola esaten da, abildadia pixka bat igual gehiago beste neskak eta porque dana irabazten hileben, ordu mutileakin, jokatzen jardutze ginen eta urte batzuk hemen pasatu ginen denbora pila pelotan jokatuz. Hemen batez ere eskuz ingo zen duen, ba? Eskuz itzen genduen, bai. Gertatu zen gauzea bat, anedota bat, torri zian, zestoako barrilloa da, zestoa ayuntamentoa, zestoa. Eta orduan, esan zuten, aizu zeatik ez dugu jartzen partidu bat, olako neskak oso poliki jokatzen du, eta orduan, nire lagun bat hemen Aizarnakoa, eta 2 mutil zestoakoak, eta zestoako festa batian jokatu gendun partidu bat, baina eskuz, Pero zu beste zure bikotia zertzen neska? Bai, ez mutila. Mutila? Eta, gero nire abia puntua ez dakitio izan leike, porque orduko alkateak erregalatu zian raketa bat. Nik banekian, ezintzela hemen, nire pena pixka bat hori izan da, Euskal Herri mailan ezin demostratu, jokatu, partiduak profesionalki. Orduan mintzat urrena junbertzan Madrilera. Jendiak ondo hartzea altzun. Jendiak emakumeek pelotan daitzia. Ez dakit, garai bateko adineko emakumeek eta zuek mutileakin pelotan daitzia. Hor asko egongo litzake hitz egiteko gauza hortaz, ez da? Baina zuk ertetzen baldin badizu berez barrutikan dakasun afizio hori eta jokatzeko ez dakit, habilidade hori ezin dezu ez dakit eskutatu, ez da? Naiz eta beti nik uste garai hartan neska guain futbolian ibiltzen dian bezala, ez dakit, pelotan oinbeste. Gero gainea, ez dakit, egun karitxatikan, da etortzen zian artikuluak, eta jendea bazekin emakumea jokatzen zutela, kanpuan. Madrilen, Bartzelonan, gero nik ezagutzen ditut, gero ezagutu ditut Mexikon, Habanan, Tenerifen, estadu mailan toki askotan zeuen emakumean frontoiak. Frontoia ezagutuko aldeu, berria? Bai, porque han pelotazo bat emana, hemen ez da zehatzek, eta igual beste frontoian, igual pare bat pelotazo emango ditu. Beka, gozen, ia. A ber, demostrazio txiki bat. Ondo pentsatzen hasi eta zer ote zen 1960ko hamarkadan, Aizarna bezalako nekazari herrikoskor batetik ateratzea, 20 urte eskaseko emakume gazte batentzat.
Aizarnatik Madrilera lajan. Gloria, Bai, eta hemendik Madridi emantzen un pausua. Han uste urte oso onak bizi zenitula, ezta? bai. Aurrenetikan pixka bat kosta zitzaidan, nivel on bat hartzia, porque nik uste nuan hemen danai neskaita bintzat irabazitzen hileben, da arrea jun, da berdin izango zela. Baina izugarrizko sorpresa emanuan, porque han neskak zaudezen izugarrizko jokuakin. Patatiature, han entzituzten, ezta? Txikita da Izarna. Bueno, nik hemendikan hori pentsatuta hemen lagun batek esan zian, bueno, hemen ezagunan itzen, nola ibiltzen itzen asko pelota mundu, osean, beti pues, partiduak jokatzen, o mutilakin, eta lagun batek, aitan lagun batek esan zian, aizu, zure herria ezagutzeko, Madrilen da, zuk ipini berdezu, txikita da Izarna. Bai, eta gainea, onena gainea, garai hartan txikitadea noeta, zan ezagunena eta horrela. Bueno, pues, be izena ipiniz txikita, pues, pegatzen zait, bere jokoa pixka bat, ez da? Frontoriak orduan emateltzun, bizitzeko? Bai, guk honenak, ez hola, klaro, nola esango nizuke, beste deportietan da bezala. Oain, han ondo bizitzeko, ez dakit, zukoain adibidez nik farmazi munduan, irabazten dutan zueldo bat bezala, modu hortan, porque adibidez nik karrera bat ikasi nun, eta, gauza horietako, eta gehiago mutilaketare, juten ziren, eta han itxen zituten bere ikasketak eta, Frontoitik ateatako diruakin, ezta? Frontoitik ateatako diruakin. Gloria, Bai. egunkari batek, azalduzun, zure argazki bat beste hiru raketistaken, izanez, beti-betiko raketistek honentzuna, zuk mailea harrigarria hona izan zen duen benetakoa. Bai, mintzat egunkari horrek ala ekarri zuen, eta gaine argazki hortan, niretzat beste hiru dudari gaben nik ikusi nituan raketistak onenenak zian. Txikitadea noeta, la gran hirura esaten zioten, Agustina eta ni. Eta han jartzen zuan. Erderaz, esango dut, lau raketistarik beti izan diren lau onenak. Onenetakoak. Eta han, garai hartan, emakume oso gutxi egitezun gauza bat dintzen duen, karrera ikasi. Ez dakit, hori nola sortu zen, da asko etzin jatim esan gordun, emakumeek. Eta, karo, astu egintzat esateak, nahi gurasoak esan ziren, han zerbait egin behar dezu, pelotan bakarrik zerbait aprobetxatu ikasteko horrela. Baina nik galdetu hola laguna zer ikasiko nuke hizkuntza zerbait horrela. Eta batek esan zian, beira, ofizialki behar dezu batxileratu, nik zerotik hasi nintzen. Osea, Area junda zero. Batxilerrak eta danak atea behar. Batxilerrak eta dana. Ingreso, primero eta segundo, urte batian inituan. Emakume asko zinaten bezango, fakultatean? Gehien bat, porque, claro, farmazia zen, eta antzeuen dana neskak. Bai? Bai, nire ekibokazioa, za. Eta zuk izan tarten nahi? Mutil tarten nahi? Aizu, bai, ez dakit gaurko unian ikasten dute, baina ingenieritzako alako bati esaten nion, zetik ez geha aldatzen, aizu, hemen dana neska bakarri daude, aizu. Zeinen garrantzitsua den sakea pilotan ez da, bizitzan ere alaxe da, eta baita gizartearen eraldaketan ere. Gloria bezalako emakumeek intentzio osoz ateratako sakei esker, ikus dezakegu gaur egun emakumeen kirola eta bizi modua normaltasun bidean, oraindik asko geratzen baita egiteko, eta sake zuzen asko jotzeko. Eukeni prest, bai!